Aupai! Ni Julenaz, Julen landa luze, baina ez goia zainurri. Hemen geratzen gare, Gipuzkoan. Gipuzkoan landa luze gutxi, bat ni, baina ikusteko gauza asko. Eta bizitzeko. Bixar daguna, gertu? Ondoloin. Oñati, goiz da, bai, oso goiz. Leire Altube Oñatierra esperientzia berri bat bizitzeko prest dago. Ez daki nora doan, baina berdin dio, Gipuzkoa bizi nahi du. Julen Iriondok moduan. Julen, Leire bezala Oñatierra, Gipuzkoarra beraz, eta oraindik deskubritzeko zeinbat gure lurraldean. Julen landaluze zaidute. Egunon! Aupa! Zeran, auguria? Bueno, apura bai, Bueno. Tiempo asko ez da honekiko eta gero... Goiz da, baina penia merezi izango dago. Osea, que tita baten bagoiez, eguzki xurten aurretik, gure honeko gauzen. Zerrazatxo erra alkota. Bai. Gugu egin, la expectativa, Vinga, guazen. Venga. Horko espektatibak ez dago dideari pesta ze inbiozta zuen, baina gisa esan, hoxetan erik geixen guztu egitxatena. Ez jakitea ze inbioten. Nila emutu mazka zuegun bat organizauta eta dana planeuta, aztergar esapetza egitxat. Orduan, ez jakite horrek, emoziona egiten doaz. Goizeko lauritan geratu da, zein zangoan horren arrazoia. Beriala ikusi dut gidari xabentzen jatorra eta fundamentozkoa gula, eta, bueno, seguru eguna oso ondo fango dela, politia fango dela, eta, bueno, alde horretik bintzete lasain hau, irrikaz nago jakitxeko zein guz, ez dagoti beste ze izan lehiken, baina hori irrikaz eta gogoz bai, eta esperantza denak inogun poli bat pasako da. Gezurra badirudi ere, usurbilen gaude, Oria ibaian. Hemen hasiko gara gaur Gipuzkoa beste erabatera bizitzen. Bizitzen eta gozatzen. Julen eta Leire prest ditugu jada. Debagoieneko lehorreko bi marinel Gipuzkoako kostaldean. Bueno, pareja, prest orduen. Gertu? Zapela, zapixa eta guzti, gaur egun dixa data. Listo. Hauzen dakoa, arrauna itxi hemen. Eta hemen, esan dauna alezek, jabria geixen, zubiako zuleko erokin duzu. Arauniko jarri. Arrauna betio flotetan da apura balarri bezta, ezta? Ez galdu. Aldean zizpala. Hola. Hori da, oso bai. Mutikoa! Argi bidi, Bai! Oria ibaiaren jaitsiera paraje zoragarri hau, jarduera dibertigarri bat eginez ezagutzeko aukera paregabea da. Ibaia lasaia denez eta galbiderik ez duenez, adin guztietako pertsonentzat da egokia. Zela ire, anega. Esa, Toni, venga! Anega. Ez da goizu dira, Joder, bai bixe! Gaur egunez, baina garai batean itsasontzi askok nabigatzen zuten Oria ibaitik. Pertsonak, animaliak eta merkantziak garraiatuz. Bai, gurosu nien, Proba zutitzen. Venga, oso erresa dela. Betikoa importantiena, konfiantzia izetia zuen buruakin. Begiratu aurrera. Ez begiratu inoiz taulara. Agurrera begira. Apurua makurtu, eta oso errez. Hankak bata bestian parien. Venga, samurra dela. Oso ondo. Hanka zabaldu apurtxoa gehiago.
Eta flexiona bankak. Hori da. Hanka flexiona apurtxo bat. Eta hori da. Bastante zabalik eskuak. Hortxe, bikain. Eskerreko eskua jeitsi pixka beratxu hau. Hori da. Hola ninjar gehiago ingo zue. Zuten jo ibinaiz, Bai. Aurrera behiratu eta konfiantza. Hori da. Hankak bata bestien parien jarri. Aurrera behiratu, konfiantza. Hori bai. Pixka belauna jaitsi eta goiko eskua gora. Hori da, hor bai. Bale. Saiatu taulatik gertu eta aurretik atzeraino arrauna. Iñaki, esku aldatik Hori bera, da, ez da? bi hiru aldiz alde baten eta beste bi hiru aldiz beste aldien. Konfiantza guztia zuen buruai eta oreka galtzen oso apurtxo bat, keak, belaunak tablara eta belauniko jarri. Horiaren jaitsierak balio natural handiko inguruneak eta paisaia ederrak ezagutzeko aukera ematen du. Horia ibaian gauz, Ai, nun azten da hau? Eskorri inguruan, ez? Eskorri, bai. Aizkorri txator tolosatik eta pasau eta hau zer da emagitzue? Bueno, txalupa badala bai ez, baina izenia ero nik idei pesta. hala daukie izena honek. Eta ez da ikusten, baina azpitsi planua die. Eta da hori ur mehetan ibiltzeko. Karo, oine Maria altu da, baina Maria bajo honian behibiltzeko alde batetik estea pastako, ero esaten dago bere egunien kriston borroka egon zila. Euskal Herrixen leku lautada gutxi dau eta Ja. hemen bat, erreka inguruen, eta jo, eskerrak ze mantendu dela hola, ze harra dau. Eta ez da ikusten hemen, baina dauz baratzak dauz mordo bat. Eta batez be gindilia landatzen da asko. Aginako markia dau gindiak binagerretan. Joder, hemen gauzune, enbarkadero bitu zerako noizku izangote dau, Honegatik guztiagatik, historiaz eta istorioz beteriko ibaia da Oria. Zer esan, hau ingurua kristona angula leku izen da, betidanik, Gaur egun ez dago, horren beste ez dagoela. Ez da gito, Oriogoko ondartzan dagoen espigoia izabenetik, Josema bizi da, eta esaten dago ordutila ez dagoela horren beste. Baina garai baten asko harapetan nomen zabien, baina esaten dagoen bezala nik entzun danako lehen baratzea batate zabilaz, eta oiua eta sobran zauzelako, baina hori
Ez omen da gisa. Bota inoiz ez. Beste arraina baino hobeto pauta. Hobeto patu basala beti. Ja. Artista, Jose Mari. Hemen ekarrizko artilugioak, zelan diketan zazu nahi, sariak, ero... Baia. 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 Eta hau esan dozu dala zarra, frenaukua, ezta? Bai. Bainango zarra. Haundixo bat, hau... Bai. Itea, nahi da bezala, amplitia? Ja. Nahi da bezala. Hau sartzeko, izatezan, hori bat bazan. Honi eretxeren dio, gaina, bildia. Zelan, markatu? Bildia. Bildia, Bai. Abai, Egoni. Karo. Hau, tiratu, eta ikoz ez zuen, gainetik bestia sartu. Karo. Tira inda, hau. Hau sasoia, beharko zen hau, beharko da, hoen dion hori. Hori ez son beste sistema bazien, leheno. Karo, beste sistema, bai. Batek, prepatu bazeon, anguletako, atzen, zagin. Atot jadetxez jen, makina polea bat egin. Eta batez atzezun hauen, hola, hau. Bai. Hala digan, agure puntan, hola atzezun. Eta soka ematezun hemendikan, polea eta. Eta bila batzuen, eta polea eraitezun, eta hau, ematezun, guretan. Eta gehon, atea, atzeka puntan, hola ematezun, hola. Karo, eta poleakin... Eta poleak, tak ateatzen da. Tak, kaja ustu, hola. Kaja ustu, eta ale guztezen polea, eta polea beha azatzen, kontrapizu egin, beha askatzen zuka. Karo. Beha askatzen da, ostea hon, hau punta, eta beha zen, tak, hola zatzu. Gaira. Hau zen angula eta etorri bat. Tira. Etorri, Marko, nik, guztua asko. Tira behar dizan. Hola ikasi asko. Behar hola, atzeko punta eman. Da polea nola goten, tira itezen, behar gatera itezen gora. Hori jazta ibiltzen gaur egun? Ez. Ez hori ja galdu zen. Ja. Da polea horiek tokin igual egongo dira, baina gutxi. Bai ez? Egon behi ez da angula asko, ez da? Gitxi, ja. Kontu kontari aritzeko beti prest Jose Mari. Garai bateko kontuak eta ez hain aspaldikoak. Bai, hala da, agina gara iritsi gara, eta hemen, angula kontua baino, gehiago ere badago. Hemen daua, atxega, biberua. Igor egongo hemen da, hartu jo itxaski batzuk ero baskaitzeko. Kusiko zu, eharra txokua, baserrixa, hola, familixan, txikitsua, nahi oso nien etorri alzari hona, eta hartu guztetan jatzuena, eta aire. Opa, Igor, egunon? Aixo, egunon. Ze moduz? Ondo, zuke bai. Ondo, bai, ondo. Errekan bera, etorri gara eta behitu ze itxura dagoen. Ondo. Eta gero bazkaltzen, parrillan bazkaltzeko asmoa dugu. Bai. Han elorri xan, da itxaski batzuk erungo, jak hemen dakotzuen itxaski fresko-freskoak. Ba, aukeran dakazu. Zer dakotzu, oin, garai hontan? Almeja dakazu, bai kultiboko fina izateana, parrin egiteko, saltzen egiteko, nahi den eran egiteko, edo gordinik jateko ostrak dakazu ere bai. Bikain. Baita ere, mejio muskuilu batzuk nahi zen ezkero, hori Vale. aukeran. Bai. Gero, aparte dazkazu, sentoiok gozita, Epa. eta dazkazu, abakandook, eta boia o txangurro esaten ere bai, Aha. eta gamba freskok ere izaten dira. Gambak ere bai, ez? Bai. Ona. Ba, igual, holako almeja eder batzu, parrillako, eta Oso ondo. sentoio pare bat hola eharrak ero. Bale, oso ondo. Jarriko izut. Ze menua bai horixe, saskia bertako produktuekin betetzen hasiko gara, egunari amaiera ezin borobilagoa emateko. Baina egon, oraindik makina bat gauza ditugu eta inguru honetan ezagutzeko. Aginagan surfa? Bueno, surfa. Surf taulak. Duela 10 urte murgildu zen Joseba abentura honetan. Surf taulak egiten ditu eskuz. Hau, Joseba. Eta hau, Patxi Oliden. Patxi Oliden izen zen lehenengua, Euskal Herrixen eskuz surfeko golak itzen. 1970 urte inguruan, ondion surfa Euskal Herrixen gauza oso arrarua eta berrixa zen.
eta kasualeaz Patxi Oliden zagoela Orion etorri zenean ingles batzuk olatuak hartzen, eta bera geratu zen flipauta. Hala! Eta Patxi, eskulanetan oso trebia zanez, pentsau zauen, ostras, segatik genazazten ni surfeko olak itxen hemen Orion, eta saltzen zat herriko jendiai, presio normal baten, eskuragarri baten, ze orduan ziren oso garesti surfeko olak, eta jende gutxi zaukon gaitxasuna surfeko olak erosteko. Badakitzu zelan jarri zuzan izena berakin jako olai? Itxastrena zaukien izena, eharra izena. Eta zoritxarrez aurreko urtien hil zen Patxi, baina badauko jendia segitzen dauena gaur egun surfeko olak esku sortzen. Haupa, Joseba! Opa! Zer modu zirukote? Hementxe, bisitan, Oso, no? Baierrian. Ongi etorri. Ze politak, zure itxastrenak? Bueno, itxastrenak, nena marka da Self, eta, bueno, oain dela 10 urteetatik ja hain izela surfeko tablak iten, hemen tailer txiki hontan, dena eskuz, neurrira inda, surfeko tablak, bai, surflarientzako, ze surf motantzako, eta, bueno, hortxe gabiltza. Jo, kriston itxura. Ni esker. Zorionak, artisaua hemen eskuz indako... Bai, egia esan ez da asko ikusten hainbeste artisau, hainbeste makina eta kontrol numeriko makinak sartzen dira industrian, eta, bueno, lana laguntzen dute egiten, baina azkenean arimare bai galtzen da, ez. 10 urte dela damak izkititen tablak, eta oain dela aurten kasi 4 urte ingo ditugu, eta iriki genula denda eta kafetegia Orion, eta hor dakat punto de venta eta ditut estokeko tabla batzukan, eta hori, kafetegiakin eta dendakin dena nahaztuta, kertxoko polita montatu dugu. Jo, enakon kontua, gure oso gero gara jaten gara eta gozaltzen dugu eta ikusten dugu bere lanak. Polita gaina. Aizu, etorgat. Ikain. Venga. Gero arte. Vale, año. Esperientzia izan da oso polita, egin du hemen Ibaixan, Orixoko Ibaixan arraun surfa, eta entzako lehenengo aldixe izan da inotena eta oso polita. Netzako politena izan da pertsonalki egun sentixekin batera urtendu, ordan zerua euen ikaragarri polita, behelaino antzerako bat euen, eta paisaji izan da oso polita eta lasaitasuna handixa. Eta netzako izan da naturakin kontaktu oso handixa eta lasaitasuna transmitidoz eta esperientzia oso polita. Goizeko lauretan geratu eta 6 izango eta esan inbia bena, eta benetan merezi izan dau, hain goiz ibiltzeak, egun senti hori, behelaino zera hori, erreka ertzian eguna, eta arraun surfa sekula probau barik, zobragarrixa, esperientzia bikaina, eta gero esan duena ez da, esperientzia hori arraun surfa egiteana, eta aparte gero Jose Marikin begon, eta haren azalpenak entzun, garai bateko kontuak, angurlak, gau bestia, hori azkenean ez, holako esperientziek emuten dutzuena, jentiek inogotia, entzutia, esauketia, eta benetan egunan hasiera bentsat primerakoa. Itasuna, Bueno, txintxin. Opa, handi gora. Orioko The Pass denda kafetegian ederki gozaldu dugu. Kostaldean herri zoragarriak daude bai, Orio, Getaria, Zarautz, paseatzeko herri ederrak, hondartzarako, dastatzeko eta jatekoaz gain edatekoa ere bai.
Gipuzkoan ere baditugu ardo ederrak. Amestoi txakolindegia bizitatu behar dugu orain. Kaixo, eguerdion. Eguerdion, ongi etorri Amestoi txakolindegira. Zer moduz eguna? Ondo, harto. Vale, ba, guain bodega ikusiko dugu, así que barrura gombidatu zaituztet, guazen. Ze ondo. Bueno, hau botegako denda da, eta gero dastaketa kanpuan terrazan egingo dugu, bale? Ze ondo, bikain. Hemen ikusten dituzue gure produktuak, Gu Getariako denominazioan barruan gaude, Getariako txakolina da gure denominazioa, eta segurazki ardo botila hau ezagutuko dezuezuek, hau da txakolin tradizionala, bale? Ikusten dezuten bezala, produktu gehiago ere badazkau. Baina, bueno, txakolina betidanik guretzako izan da ardo txuri bat, eta ezaugarriak izan dira beti urteko ardua izan dela. Bigarrena da bertako matzarekin egiten dela, hondarrabi zuria edo hondarrabi beltza izeneko bi matzekin, eta hirugarren ezaugarria da karbonikoa daukala edo CO2a daukala. Txinparta ditzen zaio. Txinparta hori ez da. Bai. Kuriosua, porque Bizkaian jaten zara, eta jaki guztetan Bizkaitza ere Bizkaiko txakolinak, Gipuzkoakoa nahi dago txinpartatik. Bai, hori da, azkenian denok, konpartitzen dugu matza, baina txakolina egiteko era desberdinak dauzkagu. Beraiek igual karbonikoari ez dira hainbeste garrantzia ematen, baina guretzako ezinbestekoa da karbonikoa edukitzea. Mila 820tik ari da Amestoi familia txakolina egiten. 5 belaunaldi dagoeneko zeregin horretan. Beti produktua hobetzen, bere-berea duen izera du Amestoi txakolinak. Mokofinetan finenentzat gozagarri. Hondarribi zuri eta hondarribia beltza bertako baritateak euren produktuak egiteko oinarri gisa erabiliz beti. Getariako txakolina denominazioa da Euskal Herriko txakolin denominazioik zaharrena. Gero Bizkaikoak hasi zian, eta azkenik Arabakoak. Oso importantia esatia, nahiz da izena Getaria izan, area geografiko guztia, area geografikoa hartzen duna dela Gipuzkoako territorio historikoa. Bueno, hemen ikuste ditugu barrika zaharrak. Leheno txakolina, orain dela 50 urte, olako aritzeko barriketan itezan. Eta ez dakit inoiz batematek esan dizuen orain dela 30 urteko txakolina ze desberdin. Zan, koloria adibidez asko ze anaranjatu hola zan, eta hori barrikak emate zion. Guk txakolina bakizu urteko ardoa danez, depositua betetzen dira vendimia eta gero, azaroan, eta hurrengo azaro arte saltzen juteia. Urrian berriro tokia berdeu, berriro betetzeko salda berriekin. Orduan, importantia da hori urtean guztian zehar produkzio dena saltzea. Bestela hemen gehatzea eta inorrek ez du nahi aurreko urteko txakolina. Dena nahi du azkenengoa. Zenbat ikasi dugun txakolinaren inguruan, bizita interesgarria eta parajea ederra. Eta orain dator honena, bertako produktuak dastatzea. Txakolin gisa eta bizitzatxo hau asko guztauxat. Hemen txakolinak irakutzi dozku hemengo neskiak txakolin mota desberdinak, bodegi ebe ikusi du, eta niretzako esperientzia politia eta barrixa. Ni oinatikoa naiz, barrualdekoa pikin bat, eta kostako kulturia atzenean barrualdekoa eta kostako kulturia desberdinak dira. Eta gustora nahi pikin bat desberdintasun horreik ikusi, eta gauza barrixak nabil ikazten egisa esan, eta oso posik. Eta amaiketako hain ju atuna eta antxoiak eta gaztaia de lujo. Eta oso gustora, esperientzia barrixa. Txakolindegira bizitia eharra ez. Lekua zoragarrixa, hemengo hain berezixan paisaje hau, maztixak, itxasua horbeian.
Eta gero, bueno, halako mimuak eginako produktu bat, gure produktuak, Gipuzkoako produktu bat, norak olako goxotasunakin eta jakinduriekin azaldutakoa, eta gero dastatzeko aukera ditugunean, eari ehar bat, jaki zoragarrisekin batuta, ezin hobeto eta egunei jarraipena egoteko, ezin aproposagoa. Flixa, geologoantzako da lurraren historia irakurtzeko balixoan liburua bezala. Eta zergatik daukon flixa hemen? Orain dela milioika urte, Iberiar penintxula zauelako Europar kontinentetik separauta, eta derrepentian talkain zauen, eta hor sortutako energiakin horizontalien zauzen geruzak, geratu zelako vertikal, eta dauko suerte handixa hementxe bertan ikusten dela inun baino beto. Eta hemen, Flixien ikusi aldozue marra baltz bat, dala, oin dala 76 milioi urte, Mexikon jauzi izan eta dinosauriuakin bukatu zauen meteorituan arrastua. Ezin zen bestela izan, halako paisaia eder eta ikusgarriak historia aberatsa eduki behar zuen atzean. Arkitektura natural bitxi eta itxuraz hauskor hau liburu ireki bat da, lurraren historia kontatzen diguna. Historia zarago, edozein bidezidor hartuta bertatik bertara 11 aukera eskutu ditu ingurune honek. Eta nola ez, Gipuzkoako kostalde osoan ditugu 11 aukera abentura desberdin bat bizitzeko. Hori baina, beste egun baterako utziko dugu. Gipuzkoa bizitzeko hainbat aukera dago eta ezin denak egun bakarrean erakutsi. Bizi Gipuzkoa! Orain, onena, gaurko bidaia zoragarrian batutako jaki goxoekin afari pasada egitea, egunari amaiera borobila emateko, paraje eder batean, konpainia ezin hobean. Zer hobeto hori baino? Bilaldixa inuna, benetan, zoragarria. Nik zati bat bai esoketan eren, baina izan da, mendata gaina hori bertan izan bai nintzen, eta horti dauen ikuspegisa kristona da. Bai, zoragarria. Eta gero, hemengo otordua, zesanik ez, paraje hontan, ikusiko zein imaginetan, hitzak sobra dauz, bertako produktuekin gainea, materia prima kalitatezkoakin, Meja eharrak, Boa, tamaino guna. txakoleon batekin, Bueno. eharra plana. Oin olagarro sopa apur bat, azteko. Venga ba. Ze olagarro sopia hemen justo gauzen itziarreko inguruntan, Zumaian batez be, beti izen da itxuria aintzinatik olagarruak hartu arroketan, lehortu guzkitzan, kasi usteldu, eta zikusiko da honien desidrata bazkenien, hori birrinju eta sopia egin. Baina naztutegako berdura barazki asko, ze bestela oso fuerti dau. Baina, guztetan jatzu, nortasuna dauko galanta honek, Hau negurako edarra. Baina honek alemeja jarriko txu hor parrillan, bale? Simplemente parrilla gainin jarri, eta zabali dauzenien platerrera, ez gatza, ez limoia, ez ebez. Itxaso zaporia. Ezin jo gehiago eskatu, ez da Julen? Ez eguna fanda gizon da, ametziko honetan be, eguna zoragarria fanda. Ez da urrin fan biharrik bizitza gozaketako, ez da?